Gaztin Fundazioa gara, goi mailako kirola sustatzen duen fundazio bat gara, orain dela ia 13 urte sortutakoa. Gure lana da goi mailako euskal kirolariak mundu mailako txapelketetan emaitzonak lortzeko babesa ematea. Bikain ziurtagiria jasotzea guretzat da hasieratik egindako apostuaren errekonozimendu bat, ez? Euskararen normalizaziorako konpromiso bat daukagu eta bastogu basketin euskaratik kanpo ulertzen. Aukeratu dugun kolorea urdina da. Gure kolorea delako, basketin kolorea delako, ikusten baduzue gure logoa urdina da. Zeruaren kolorea urdina da, ez dakit itsasoen kolorea, infinitoaren kolorea. Eta guretzat hizkuntza politika ez da euskara bakarrik, baizik eta euskararekiko sortzen den konexio puntu bat da, ez? Orduan, nondik atozen, gure kultura zein den, ez? Segun ze lurraldetan dagozan kokatuta batzuk dira ibilbidea eginda daukie, eta beste batzuk ondiokan ibilbidearen erdian edo hasteko dagoz. Nik uste dut edo guk uste dugu kontekstuak ezin direla, ematen diren kontekstuak ezin direla limitanteak izan, ez? Bermatuta eduki behar duzu hizkuntza aukera, ez? Eta sortzen diren lan kontekstuak aparte, nunbaitera joaten zarenean, behintzat hori bermatua izatea, ez? Eta hizkuntza politika normalizatu arte, euskarak sortzen duena pertsonak emozionalki lotzea da, ez? Momentu baten magia gertatzen da.